Arratsaldeon eta ongi etorriak Nafarroako bigarren mailako eskola txapelketaren finalera. Hortaz gain, herri kirol jaialdia dugu, baita herriko gazteen arteko proba eta sokatira proba ere izango dugu. Baina erran bezala, hasieratik Nafarroako bigarren mailako aizkolarien txapelketaren finala dugu. 5 partaide izango ditugu gaurko honetan, eta zozketaren arabera aurkeztuko dizkizuet gaurko 5 protagonistak. Lehenengoa Dorragotik dator, 39 urte, Iban Resano. Venga, txaloiek! Bigarrena, gogoko horreguan jarriko dena, Oier Cañamares, Adostegitik 21 urterekin. Hirugarrena, Etxarri Arnaztika, 20 urterekin, Bruzeler Beltza. Laugarrena, 24 urterekin, Eneko Saralegi. Eta azkenik bosgarrena, 24 baietik, 54 urte, Jon Telletxea. Bosgarrena aurkeztu da, eta bezala Nafarroako bigarren mailako eskola izela txapelketa finala gaude. Gaur lehenengo pinzailatua baina zauroko diren, eta hauek epaitzeko hemen ere epaiak prest dugu eta aurkeztuko dizkizuet. Koldo Marti Nikorena, Oscar Barber, Felix de Miguel, Ángel Telletxea eta Urtzi Loiarte. Eta gaurkoa, protagonistek egin beharko dituzten lanak, antzinen dituzten elkorrak, moztu izango da, pikana erriko dituzten, bi hiruroko egotako bortzeri eta oikiko Beraz, txalda zutara da, moztoteari, eta errakeri, eta lanien izango da. Eta lanien hasi egitea, momentu izango ditugu, bat ertzainak ere, orkestuko dizkizuet. Bi talde ditugu igantziar, bi talde gazteak denak eta bertziak hain gazteak ere ez direnak, hemengo
pakon hauekin, fardo hauekin gizaproban arituko direnak, beraz, gizaproban arituko diren talde gaztea eta ezan gaztea, aintzinera eta zuen txaloak. Antza talde gaztea animatu da, baina ezain gaztea, ez? Bai, hauek ere bai, txaloak bentzako ere bai. Eta hauen aintzinetik bertze bi talde ere hariko dire, berdez eta monez dituzuenak, hemen asteko brez, kimuen taldea izango da, proba kombinatu egingo dutenak, beraz, txalo zaparra bat, kimu gaztetxoen taldeari, bi taldei. Eta gizaprobak gero bukaeran izango ditugu, baina gizaprobak ditugu bitarte hortan, sokatira saioak ere izango dire, eta hortarako lesakako nesken taldea etorri da, beraz, zuek ere, txalo zaparra bat merezi duzuenez, txalo bat, beti gazteko, sokatira taldeari. Beraz, hauek gaurko protagonista guztiak, orain, aizkora probarekin hasiko gara, txapelketako finalarekin hasiko gara, beraz, aurkezpenak bukatu da, zuen txanda haietu arte estetu bizko bat, eta aizkorariak martxan jarriko ditugu. Epaileak eta hasi da gaurko finala Nafarroako bigarren mailako aizkolari txapelketaren finala.
lehenengo zabalegin, irudiko dutzakoan, oimikoan sartu beketa, eta segun namo.
Finala bukatuta, erran bezala, Oier Cañamares irabazi du, ondotikan Eneko Zabalegi, Iban Rezano, Moisés Benpilarra, Gordo Etxea. Igarren, Eneko Zabalegi, Irugarren, hemezortzi minutu, eta gol segundurekin Iban Rezano. Gorko lehen hiru zelkatuak. Laugarren postuan Goizade Ordetza 19 minutu eta 2 segundurekin, eta azkenik bosgarren postuan Jonten Etxea 19 minutu eta 13 segundukin. Beraz, leko bizko garbitu, tartetxo bat hartu, eta gaurko jaialdiakin jarraitzeko moduan gaude. Dena txugun uste duten bitartean, urreko ariketa edo urreko lanak zein izango diren errateko, igantziko kiruen, igantziko gaztetxoen bitaldeak Kiruen proba azteko prest, eta koskorrak biltzen zuten ere, igantziko bitaldiak beraz, inguruan zabatzen guztiak, jarren ematen.
bertzen hasiko da. Oraintxe lehenengo buelta bukatu da talde berdekoek ere.
atzera zentimetro batzuk. Venga. Así txikitik trampak egiten hasi, Gortz partaide talde bakotxean. Ez hasi bainik, ez hasi bainik. Eta prest, hasi dire. Ze abia hau dute. Kaso publiko harteko horiek. Gaztenak aintzikietik jarri dire. Gaztenak jarri dire, aintzikietik zirritzen dute. Ez diren horiek espabilatzen hasten aldire. Venga animoa, venga txaluak. Ezin gian. Eta ezin. Ematen dunez, ezain gazte horiek, zartxe gune horiek ere errenditzen hasiak dire. Gazteen poderioz, gazteen baina eta ikarra ikusita zartxe gune horiek ja beldurtzen hasiak ote diren. Venga, guazen! Venga fuerte, venga! Bentajako eskorra, baina hauek ere buelta bat marko dute. Bukatuta lehenengo txanda, eta lehenengo puntua erabakita, lehenengo puntua, 2 puntua de jokoan, eta lehenengoa gazteenek lortu dute. Beraz, txalo bat, bitaldei, 8 plaza. Eta bertziak 6 da kasi 7. 6. Bueno, baina zazpira urbildu direla erraten badegu, igual animatzen dire, urrengorako. Halako dizketatik bestabuza etorriko da, igantzira. Eta naizta oraindik denbora pixko dagoen, badaude 4 kotxe traban daudenak. 4 kotxe horiengatik autobusak eziko du buelta eman, beraz, adi egon, matrikulak dikutelako. Lehenengo kotxea da, bere matrikula, 2, 8, 4, G.
Txalo bat dirazteko. Eskei sokatilan ariuko diren. Zortzi hauei. Soka Joki, Soka Barrina. Eta hasi dire. Txalo bat zortzikoteari egindako lana eskertzeko, bukatako izerdi horiek eskertzeko.
Orain bai, txalo bat, igantziarei ere. De la cabeza. Final de la conferencia. Zeinen alde doainen berriz ere 3 minututan ja zeinek egiten ditun plaza gehien gazteek edo ezain gazte horiek prest eta hortxe venga eta guazen animatuko ditugu da zer
Venga, animatu zuen herrikideak, animatu zuen. Talde gustuena. Aitzinetik zartzeko diren horiek. Lau. Plaza gaztetxoek, bort. Zarrenek. Eta demora horitzik ez da falta. Naiz eta gaztiak puntu bat dute. Antza denez, bigaren puntu hau. Bertxatera joango da. Edo ez. Ziko plaza ere. Bort plaza da. Hemen sei eta hemen zortzi. Ez dakit egura hori zago sotan eta gaztiak ere zertan ari direla. Gaztenek sei. Zartxeko diruaiek zortzi, ez dakit bedetzi. Gortu bizten? Bedetzi bai. Bedetzi da sei, beraz, momentu hontan empatea, berdinketa. Bedetzi da sei, beraz, bukaeran erabaki beharko da, afakia zeinen alde, doaien. Bueno, lasai, ez egin duzu zuen lana, Eta soka bainera, botigaztekoak eta igantziarrak, bi herrien arteko lehia. 6-6, 6-6 aurka.
Bitaldeak berriz ere beraien lekutara, horretu horreko puntua betiagaztek lortu dula, esakara joan dela, lehen puntu hau, eta bigarna jokatzera, sobre el carrera. Eta base bigarren tirabura, igantziaren adeko duak eki dituzuen, eta bigarren puntua ere lezakara, bigarren puntua ere betiazteko neskiri punte, baina badaren igantziarrek ere erakusi dute, beraien abilezi. Bitalden arteko agura, bukatu du sokarekin, sokatilaren txata bukatu, afari bat duzela jokuan, eta ez menua, afari on bat. Bitaldeak prest, joan eta etorri, prest, guazen, venga, animate fuerte, joan eta etorrikoa, bakarrika. Gaztenek irazi dute, azkeneko sprint ariketa hau, zenbaterako. Txanda hau, txalo zaparra gaztei, baina txalo zaparra da baita zartxe bat diren oioi ere, bitalden arteko agurra, eta gaztiak zaharrenen kontua faltzera joango dire. Bai, saria naizen honez, bai, noski, txalo batekin jasoko dugu, Iban Rezano, gaurko finalean, hirugarren sailkatua, hirugarren saria beraz, beretzako, eta zuen txalo zabarra da hau. 18 minutu eta 5 segunduko denborarekin, gaurkoan hirugarren sailkatua, gaurko finaleko, bigarren sailkatuak, 17 minutu eta 50 segunduko denborarekin, Eneko Zaralegi, txalo bat, Eneko Zaralegiri, eta hasieran aipatu bezala, urreko urtean lehenengo mailan aritzeko saria handia ere jaso du, beraz, txalo finaleko bigarren sailkatuari. Eta Nafarroako bigarren mailako aizkolari txapelketaren final honetan irabazlea, gaurko egunean txapelduna beraz bigarren mailako aizkolarik hoberena,
17 minutu eta 36 segunduko denborarekin Oier Cañamares txalo bat gaurko irabazleari lehenengo saria garaikurrak eta txapeldurak merezi duen txapela txalo zaparrada bat Oier Cañamaresi. Oier Cañamares eta Espainian ariko dire, beraz, honekin bai bukatzeko igantziko